Arratsaldeon, ongi etorri guztioi. Ele festa honetara lehendabiziko urtea da ele festa hau egiten dela, baina pentsa dezagun ez dadila azkena izango. Lehenengoa izan dadila eta hortik aurrera ele festa asko izan ditzagula. Hori ba, eskerrik asko esaten dugun bezala, eta oraingotan eskerrik asko antolatzaileen eskutik. Sakanako AEKaren Sakanako mintzakide programaren partez, eskerrik asko baita ere Sakanako mankomunitateko euskera zerbitzuaren partez, eta eskerrik asko nola ez Goaixe Fundazioaren gonbidapen hau onartzeagatik. Eta ele festa honetan guztioi hemen gaur egoteagatik eta parte hartzeagatik. Beraz, hortxe, lehendabiziko eskerronak. Ele festaren bidez ikasketa prozesua bukatu eta euren burua euskaldundu dutenak omendu nahi ditugu. Hortxe zaudete. Eta omendu nahi ditugu euskera zaritzeko soltura bila mintzakide programan izena eman eta urteetan parte hartzen ari zaretenak. Zuen aleginagatik beraz zorionak. Eta eskerrik asko zuen aleginak Sakanako euskaldunen komunitatea handitu duelako. Zuengatik jende gehiagorekin euskeraz hitz egiteko aukera dugulako, beraz, mila esker. Zuendako ere opari bana dugu eta zuen izena esatean ona etortzea eskertuko genizueke. Zuek bezala aurretik euskaldundu den beste sakandar baten eskutik, aita ponteko edo ama ponteko baten eskutik, jasoko duzue oparia. Haiek izanen dira zuen ama edo aita pontekoak. Beraz, azgaitezen zerrendarik. Eta gainerako guztiak txaloekin, mesedez. Javi Paz, hori dugu lehendabiziko. Hau Javi. Era bera aita pontekoa, Juanan Guerrero. Hemen enduela Juanan. Edo bezarka da, edo zerbait izan behar, hori. Oso ondo. Bale, guazen aurrera. Josemari Rodríguez, txalo bera bat berarentzat. Josemari Rodríguez, zorionak, eta Antxon Ramirez, bera eta kontekoak, oparia ematen dio, gora euskara dio Antxonek, haupa, zorionak. Inez Ormaetxea, txalo bera bat berarentzat, haupa Inez. Eta oparia, Inez Elmaronek emango dio, hortxe bera. Besarkadak ere bai, musuek besarkada eskua nahi duzuena. Mari Carmen Otaegi, Altsasoko Mari Carmen Otaegi txalo bere bat berarentzat. Eta Idoia Goikotxeak eskaintzen dio merezitako errekonozimendua, opari sorta bat. Luis Lumbreras, horra ba, beste ausarta bat, beste euskaldun peto bat. Eta Jantziorrian eskutik jasotzen du zera, eskerrona eta oparia. Juan Manuel Sánchez, berarentzat ere txalo bero bat. Maria Mendozak, ematen dio oparia. Juan Manuel Sánchez. Datorrela orain, Mari Gwen Davis. Eta txalo bat berarentzat ere, urdeinen bizi den galesarentzat, euskaldun berria den galesarentzat, Cristina Troianoren eskutik jaso du berak oparia. Laura Latorre, hemen da Laura Latorre Altsasuarra, eta Patxi Berdokek ematen dio eskerrona eta oparia. Gozen aurrera, 9. zerrendan Ana Krebs daukagu, txalo berarentzat bero bat berarentzat ere bai, nahi duzu lagundika etor zaitezke ere bai. Eta Feliz Alzerai emango dio oparia, opari sorta. Datorrela orain, Endika Etxeberria. Endika Etxeberriarentzat ere txalo bero bat, eta Izaskun Perezek emango dio oparia, kasu honetan, eta eskerrona. Lutxi Osinaga da urrengo euskalduna. Haupa Lutxi, zorionak, eta oparia jasoko duzu Jokin Uharteren eskutik. Deituko dugu
orain beste altxaspar bat, Maite Miguel non zaude, zatoz, eta jasozaztu gure berotasuna. Eta oparia Juanki Oreñanaren eskutik. Haupa neska, zorionak. Datorrela orain Fernando Iriarte. Fernando, zorionak. Eta haupa zure elegina, zure kemena. Jose Luis Ojerren eskutik jasoko nizako, opari eskutuka. Olaztiar bat orain, Marta Otxoar arte. Josean Marquezeke eskainiko dio oparia. Haupa, Olazti, haupa, Euskaldun Berriak, haupa zuen alegina. Mariaje Pérez, haupa zu ere bai, Mariaje, ondo induzu. Eta Mariajeri Naiara Perkazek ematen dio oparia, eta eskerrona. Eta bukatzeko, gure laguna altxasuarra Marti Zelaiarentzat txalo bero bat. Ignacio Bergararen eskutik, jasoko du berak. Omenaldia, besarka da derra. Bueno, eta hemen denak zaudetela aprobetxatuko dugu argazki bat egiteko. Kotxe bat eta jartzen diozu hor. Kotxe bat edo marrazki bat. Baita,